Gaur Bizkaiko basogintza azterlan batzordearen azken saioa eduki dugu. Eta bertan, udatik honako ibilbide baten ostean bozkatu dugu batzordearen ondorioen txostena. EH Bilduk positiboki baloratzen du batzordearen beraren sorrera, geure ekimenez izan zen eta baita ere, hilabete guzti hauetako ibilbidea, non 12 adituk, beraien begiradekin, gure mapa osatzen lagundu diguten. Testuan bertan, gaur bozkatu den testuan, diskurtzoan, aurrerapenak ikusten ditugu eta hori positiboki baloratzen dugu, baina egia da oraindik argi ilunak ikusten ditugula. Zergaitik diot hau? Aurrera pausuak badaude, dagoeneko hitz egiten delako espezien dibertsitatearen beharraz, orain arte monolaborantza izan delako nagusi. Bizkaian, hitz egiten da kudeaketa eredu ezberdinetaz eta guztiei kabida emateko beharraz. Orain arte, naturatik gertuko produzio basoa zegoen desbentajan, ez eukalako diru laguntza nahikorik, eta orain esaten da horri ere buelta emango zaiola, hori aurrera pausua da gure iritziz. Hitz egiten da baita ere zerbitzu ekosistemikoetaz, beraz, jadanik basoa ez da ikusten egurra produzitzeko espazio moduan soilik, baizik eta beste zerbitzu ekosistemiko batzuk egon daitezkela bokazioaren arabera ulertzen da, zeintzuk izan daitezken ura ekoiztea, klima regulazioa, onddoak, eta beste hainbat. Eta horiek monetarizatu beharra dagoela ere esaten da, eta guretzat hori positiboa da. Beraz, badaude aurrera pausuak, baina badaude oraindik ilunak edo testuan sartu ez diren gauzak, zein gaizki sartu direnak. Eta horregaitik, EH Bilduk abstentzioa bozkatu du eta boto partikularra egingo du zehazteko desadostasunak non dauden eta horietaz ere hitz egiteko plenoan. Zeintzu dira gure desadostasunak? Ez da aipatzen gaur egunean arte aplikatu dan kudeaketa eredu intensiboak zer nolako ondorioak izan dituen gure kapital naturalean. Lubiziak sortu dira, higadura eman da, ur kantitate eta kalitatean afekzioa izan du, baita ere izurriteak ematen dira, eta beste hainbat kontu. Eta guzti horietaz ez da hitz egiten. Externalidade moduan kontsideratzen dira, edo albo kalte eta ez da hitz egiten. Gure ustez hitz egin beharra dago, hain justu ere, konponbidea bilatu eta beste paradigma baten aurrean jartzeko. Are gehiago esaten da, basoen egoera jasangarria dela. Eta hori ziurtatzen duela PFC ziurtagiriak. Izan ere, azalera guztiaren erdia ziurtagiri horrenpean dago. Eta ziurtagiri horrek balio zezakeen hortarako, baina ez du balio gaur eguneko errealitatea lehen azaldu dudana kontutan hartuta, ez? Bai higadura, bai urarena, eta beste hainbat kontu. Beraz, Bizkaiko Foru Aldundiak lurzorua babestea bere gain hartu beharko luke. Ziurtagiri hortatik haratago gure iritziz. Beste aspektu bat agertzen dena da abandonua, segurazki kontserbazio basoei deituko diete abandono horiek sortzen duela oxigeno gutxiago emititzeko gaitasuna, CO2 gutxiago zurgatzekoa eta ur kantitate eta kalitatean ondorio negatiboa duela. Hori bere hortan, ez dauka inolako oinarri zientifikorik eta gezurra da. Beraz, zuzendu beharra dagoela uste dugu. Izan ere, txostenean esaten da, erabakiak hartzeko evidentzia zientifikoetan oinarretuko garela. Eta, hau da, adibide txar bat. Eta badira beste kontu batzuk ere, esaterako basoko enpleguaren kalitateari buruz ez da hitz egiten, eta hitz egin zuten aditu batzuk horren inguruan, eta uste gu hor ere fokua jarri behar da dagoela. Beraz, esandakoa, guk jarraituko dugu lanean, akordio baterako lanean, jarraituko dugu Bizkaiko Foru arau berri hau 21. mendera egokitua egon dadin, non lehen sektore indartsu bat, kalitatezko enplegua sortzen duena eta trakzionatzen duena industria berde potente bat zutabetzen den, horrez gain kultura eta paisaia eta gizarte osoaren onkizatzea bilatzen dituen basoak sustatzen dituguna eta klima aldaketaren erronka bere gain hartzen duena.
Beraz, beste barik, pausuz pausu lanean jarraitzen dugu eta eskua luzatzen diegu gainontzeko alderdiei ere horretan jarraitzeko.